Eba López de Arroyabe EH Bilduren Arabako Batzar Nagusietako bozeramailea Aiaraldeko EH Bilduko ordezkariekin bildu da, eskualdeko industria garapenaren aldeko mailaren emaitzak aztertzeko. Arabako Foru Aldundiak iazko urte amaieran sortutako organoa da, eta azaldu dutenez, datorren astean ixtea aurreikusten dute. EH Bilduk eskualdean zuzendaritza estrategiko bat eta koordinazio organo bat izateko beharra azpimarratu ditu. Era berean adierazi dute gabezia hori azken 6 hilabeteetan burutu dituzten lan mahaietan jorratutako gai askotan antzeman dutela. Gabezia horri aurre egiteko asmoz EH Bilduk udalas gaindiko industrialdea sortzea proposatu du. Azaldu dutenez erakunde publiko batek kudeatuko luke, eta horrek garapen agentzien koordinazioa hobetzea, eskualdeko agentzia bihurtzea eta garapenerako aholkularitza sistema sortzea ahalbidetuko luke. Bestalde gogoratu dute jarduera industriala dibertsifikatzea eta jasangarria izatea dela alderdiak sustatzen duen lan ildo nagusietako bat. Hoiek horrela nabarmendu dute energia berriztagarria kontsumituko den lekuan sortu behar dela. Eta horregatik beharrezkotzat jo dute udalerri bakoitzak bere behar energetikoak energia berriztagarrien bidez asetzeko duen gaitasuna ezagutzea. Jakinarazi dutenez, Aiarak, Artziniegak eta Laudiok eguzki mapa egiten ari dira. Carlos Jimeno Hezkuntza Kontseilariaren kargugabetzea eskatzeko, Labek 1884 sinadura bildu eta aurkeztu ditu asteazken honetan Iruñean. Sindikatuko hainbat kidek gobernu delegaritzaren aurrean elkarretaratza egin dute eta bertan aurkeztu dituzte sinadura guztiak. Sindikatuak adierazi du inolako aldaketarik ez badago irailean mobilizatzen jarraituko dutela. Elkarretaratzean Jimenoren ibilbidea laburtu dute eta azpimarratu dute karguan daramatzan 7 urte hauetan bere karguan dauden sektore guztiak haserrarazi eta bere kontra jarri dituela, baita Nafarroko hezkuntza sistema hankaz gora jarri duela ere. Sindikatuak adierazi du kontseilariak euskararen kontra egin duen guztia eta aitzakia eta zirrikitu guztiak erabili dituela euskarazko irakaskuntzari trabak eta murrizketak jartzeko. Elkarretaratzean salatu dute Jimenok bere ardurapean dauden sektore guztiak haserrarazi dituela, Labeen esanetan egoera hau ez da oraingoa eta atzetik datorren zerbait da. Maria Txibite Nafarrako gobernuko lehendakaria jo dute egoera horren erruduntzat, berak mantentzen duelako Jimeno karguan eta horregatik berari exigitu diote Hezkuntza Kontseilaria kargugabetu dezan. Gipuzkoako espetxe sistema karo berri bati ekin dio. Martuteneko espetxeak ia 80 urteko ibilbidearen ondoren bere jarduera amaitu du eta preso guztiak Zubietako espetxe berrira leku aldatuko dituzte. 1958an ireki zuten Martuteneko kartzela. Ordutik milaka presoren igarobidea izan da, eta Euskal Herriko historia garaikideko hainbat pasarteren lekuko ere bai. Bereziki Euskal Gatazkaren urteetan presoen auziari lotutako irudi eta mobilizazio askoren erdigune bihurtu zen. Urteek aurrera egin ahala ordea instalazioak zaharkituta geratu dira. Uholde arriskua, espazio falta eta egitura zaharkituak izan dira azken urteetan gehien errepikatu diren arazoetako batzuk. Horregatik erabaki zen espetxe berri baten eraikuntza. Zubietan kokatutako azpiegitura modernoa da, eta espetxe eredu berri baten isla izan nahi du, segurtasun eta birgizarteratza uztartuko dituen eredua. Helburu ez da preso dagoen pertsona sufritzen ikustea, komunitatean integratzeko eta elkarbizitzarako prestatzea baizik, hori da helburu nagusia. Akonpainamendua, formakuntza eta lan aukerak eskaintzea sortutako kaltea alde neurrian erreparatzeko eta bizitza berri bat eraikitzeko. Espetxeen eskumena 2021an transferitu zion Espainiako gobernuak Eusko Jaurlaritzari. Ordutik Euskal Erakundeek behin eta berriz defendatu dute espetxe politikaren ardatza birgizarteratzea izan behar dela. Zubietako espetxea estrategia horren barruan kokatzen dute. Azpiegitura berriak modulu zabalagoa ditu, prestakuntza eta lan jardueretako espazio gehiago, eta presoen eta profesionalen arteko harremana errazteko diseinatutako eremuak. Ia 300.000 metro kuadroko eremu bat hartzen du eta horietatik 80.000 dagozkio espetxearen eraikinari. Bertan 6 modulo dira, 400 pertsonarentzako lekua du Martutenen 250 bat lagun zeuden orain arte eta 255 langile arituko dira lanean. Bada 6 moduloetatik bat emakumentzat izango da. Bestalde erizaindegia, frontoia, kiroldegia, berdeguneak, liburutegia, gimnasia eta presoen birgizarteratza sustatzeko beste hainbat zerbitzu ere baditu.
Jaurlaritzaren esanetan pertsonen gizarteratzea sustatzeko tresna izan nahi du espetxe berriak. Gure asmoa da espetxera sartzen direnak, zigorra betetzean sartu zirenean, baino baldintza hobeetan ateratzea. Behin Zubietako espetxea abian dela egunotan ari dira lekualdatzen presoak eta Martuteneko kartzela hilaren 24an itxiko da behin betiko. Ateak isteak garai baten amaiera ere irudikatzen du askorentzat. Izan ere 20. mende erdian ireki zuten Francisco Francoren diktaduraren garaian, Ondarretako kartzela hustu beharra zutelako. Eta garai hartako iturari jarraituz eraikuntzan presoen lan indarrere erabili zuten espetxea altxatzeko. Gerora ere regimen frankistak eragindako errepresioaren protagonista izan da espetxea, era guztietako laido, tortura eta heriotzen lekuko zuzena izan baita. Horregatik Martuteneko espetxea memoria historikoko leku izendatzeko eskatu dute Giza Eskubideen Euskal Herriko behatokiak eta 24 erakunde memorialistek. Edo nola ere Donostiako udalaren eta gainerako erakunden aurreikuspenen arabera, kartzela zaharra eraitsi eta etxe bizitzak eraikiko dira bertan, horietako asko babes publikokoak. Berri ona dela eta gure asmoa da, orain ekaina uzaia partean, repartzilazio lan guztiak amaitzea, baina hor gutxi gora bera 500 etxe bizitza izango ditugu. Horren beste aldaketa bikoitza da. Alde batetik Gipuzkoako espetxe sistema azpiegitura berri batera igaro da Zubietan. Bestetik Donostian hamarkadetan horren presente egon den Martuteneko eraikina ere ixter eta desagertzear da etxebizitza krisiari aurre egiteko. Nola bizi nahi dugu gero eta denbora luzeagoan bizi den gizarte batean, eta zer behar dugu belaunaldi guztientzat lagunkoiagoak, bizigarriagoak eta konektatuagoak diren komunitateak eraikitzeko. Gipuzkoako Foru Aldundiak Lagunkoia plaza antolatu du, adin nagusikoen ongizatea herritarrei gerturatzeko eta bertan podcasta, musika, performantza eta doako tailerrak antolatu ditu. Bien bitartean, kursal barruan adin nagusikoen ongizatea hausnartzen ari dira hainbat aditu. Lagunkoia plaza jarri dugu hemen kursalen kanpoan eta zergatik kursalean ari geralako egitasmo bat aurrera eramaten, hain justu topaketa bat, plaza baten figura bezala, nun etorkizuneko hiriak ari geran pentsatzen, ez? Nola osatu hiriak, nola osatu lurraldeak, komunidadeak lagunkoiak izateko adin nagusiko pertsonentzat. Eta nahi izan deguna da barruan gertatzen dana, plaza moderno baten gertatzen dana, topagune baten gertatzen dana ere, kanpoan egitea, plaza honekin, hain justu herritarrei ere, herritarrekin konpartitzeko barruan hausnartzen ari geran elementuak. Guretzako kongreso hau hemen egitea Donostian, Gipuzkoan, bi aukera eskaintzen ditu edo bi elementu nagusi ditu. Ale batetik aitortza bada ere, Gipuzkoan egiten ari geran zaintza eredu berriaren lanketa honetan, urtetako lanketa da, gu kontziente gera gure lurraldean gero eta jende gehiago bizi dela, gero eta denbora luzeagoan, eta gainera anbizioa daukagula gauzak oraindik ere hobeto egiteko. Eta horre, hainbat lan egiten ari gera. Alde batetik etxean daudenean ekosistema lokalak, inguru guztia aktibatu pertsona hori erdigunean egonda bere personalizatua egiteko zaintza, baina aldi berean ere egoitza batera pasatzen danean, jakinda ekosistema lokal hauek lortu dutela 5 urtez atzeratzea egoitza batean sartzea, egoitzatan ere, ari gera egoitza berriak egiten, Irunen, Elgoibarren eta Pasaian, eta gaur egun dauzkagun 75 egoitza horietan, 43an jadanik egin ditugu aldaketak, hor ere zaintza eredu berria eukitzeko. Zer da zaintza eredu berria? Bada berrikuntza oinarritua, komunidadearekin lotua, alegia herriari irekia eta aldi berean ere personalizatua. Eta hortaz, horretan gauden honetan, kongreso hau hemen egiteak, zer eskatzen digu, gu daukagun anbizio horri ere indar gehiago ematea. Ze ez da bakarrik etxean edo egoitzan, da aldi berean ere, badaudela, errealitate berriak, indar askoz ari direnak, errealitate nagusi bat bilakatzen, besteak beste nahi ez den bakardadearena. Eta hor baditugu egitasmoak, ariak egitasmoa adibidez, edo plazak sortzean, intergenerazionalak izan daitezkenak, eta honekin indar gehiago eta batipat loturak herrialdeekin elkarrekin bide hau egiteko.
Lagunkoia plaza martxan dituzten hainbat egitasmo ezagutarazi dituzte. Aurkeztutako proiektuen artean Biziabi programa nabarmendu da. Egitasmo honek belaunaldi ezberdinen arteko bizikidetza sustatzen du, etxebizitza berean adinekoak eta gazteak elkarrekin bizitzera bultzatuz. Beste proposamenetako bat auzorri izan da. Gros auzoan garatzen den ekimen honek osasunaren, kulturaren, kirolaren eta merkataritzaren alorretako eragileak biltzen ditu, auzoko eguneroko bizitzari buruzko kontakizunak eta topaketak sustatzeko belaunaldi arteko ikuspegitik. Halaber, botika eta saltoki lagunkoia programa aurkeztu dute. Ekimen honek botikariak, osasun zentroetako profesionalak, gizarte langileak eta dendariak sare berean jartzen ditu, adinekoentzako ingurune seguruago eta hurbilagoak sortzeko. Prebentzioaren eta zeinketaren arloan berrez Zitago eguneko eta prebentzio zentroaren lana ezagutarazi dute. Programa komunitarioan 100 pertsonak parte hartzen dute eta zahartze osasuntsua eta autonomia pertsonala sustatza ditu helburu. Azken finean gu ari gerana da alde batetikan, erakusten ere zer ari geran egiten, erakunde guztiok eskutik altuta, hau bada egitasmoetako bat, adibidez, gaztek adinekoekin bizitzeko, konpartitzeko etxe bizitza bat, baina ez hori bakarrik hainbat egitasmo daukagu. Leno aipatzen nuen bezeran, Ariak programa honekin, hainbat udalerritan gaude, 19.000 lagun aktibatu ditugu, nahi ez den bakardadetik ateratzeko, ekosistema lokalak, zaintza ekosistema lokalak, 32 herritan 31 zaintza ekosistema lokal, eta gero egoitzetan egiten ari geran aldaketa guzti hori. Baina ez gera konformatzen, alegia, honek lan asko eskatzen du, honek eskatzen duena da aktibazio bat, eragile guztiona, guk eredu bat daukagu Gipuzkoan, bain justu erakunde publikoak eta aldi berean ere hirugarren sektoreak, alegia irabazi asmorik gabekoak elkarrekin egiten dugu lan hori, eta momentu baten gelditu ginen eta esan genuen hobekuntzarako esparrurik baldago, bai, badaukagu hobekuntzarako esparrua, hobeto egin nahi ditugu gauzak eta gainera erronka handi bat daukagu. Leno aipatzen nuen bezala, gero eta jende gehiago denbora luzeagoan zaindu beharra. Datu bat emateagatik, 2030ean 3 pertsonatik batek 65 urte baino gehiago izango du, hori erronka handia da eta gu daukagun erronka da, ez bakarrik gaur baizik eta etorkizunean ere, hemen kongresuan aipatu den bezala, hau ez dadila borondate politikoaren araberakoa izatea, baizik eta gaur ziurtatu beharra daukaguna da etorkizunean ere danok zaintza on bat jasoko degula eta komunidade sendo bat osatuko degula elkarrekin. Lagunkoia plaza hau dago zuzenduta jende guztiari. Guk hitz egiten dugunean administrazio publikoaz edo erronka honetaz, hau ez da administrazio publikoaren erronka bakarrik, hau gizarte guztiaren erronka da, eta erronka honi ezin diogu aurre egin bakarrik. Askotan aipatzen dugu, erronkak hain direla potoloak eta mundua ainazkar ari dela mugitzen, elkarren beharra daukagula eta honi aurre egingo diogula elkarrekin eskutik helduta. Eta hortaz, kalera ateratzen gera, plazetara ateratzen gera, hain justu bilatzen degulako interakzioa baita ere herritarrekin eta elkarrekin gogoeta hori partekatzea. Alegia, jabetu gaitezen eskuartean daukagun erronka honetaz, jabetu gaitezen zenbateainoko garrantzia daukan komunidadeak, elkarri laguntzeak, elkartasunak, eta hori konpartitu nahi dugu kalean, eta gonbidatu jendea hurbiltzera noski. Korrikaren 13. eguna irudikatzeko asmotan, Helene mezugilarekin egin dugu hitzordua Bilbon, mezuaz, euskaraz eta egungo egoeraz egin dugu berba. Oso ondo goratzen dut egun hori, oso egun polita izan zen, eta oraindik batzuetan bai hunkitzen zara pizkat hori gogoratzen, eta batez ere amarentzat oso momentu garrantzitsua izan zen, ze bere alaba bertan ikustea, orduan batez ere amak gogoratzen dit. Egia da nola 7 pertsona ginenez, ardura hori bai banatzen zen 7 pertsonetan, orduan ez zen hain
ardura hori ez zen hain pisutsua, ezta? Baina bai pentsatzen nuenean, mezu bat idatzi behar da, genera 7 pertsona ados jarri behar gara, pizkat bertigo emon zidan, baina gero ere ikusita besteak ere pertsona oso normalak eta arrunta ginela, eta guztiok helburu berdinak geneukan lasaitzen zara, baina bai, ardura bat da, ze nolabait herri oso bat dago bertan guri begira, eta hori, baina oso ondatea zan nik uste dut. Gazteok, euskararen etorkizuna zuena den bezala, zuena da orain lekukoa, zuona da hitza, zuona baita mezua, aurrera! Mezu nahiko indartsua da, AEK-ak ere bai helarazi zigun, justo aurtengo lema zela euskara gara, eta nik uste dut akorde dela gaur egungo testu ingurua kontuan hartuta, eta uste dut guztiok ados gaudela horrekin. Euskara definizio bat jartzea zaila da, identitatea oso zabala da, baina bai guztiok argi geneukan hori zabaldu nahi genuela, eta ahalik eta pertsona gehien barnean hartu, eta ez utzi inor kanpoan euskara gara termino horren kanpo. Soitatik, Urepeletik, Tuteratik, Endaiatik, Barakaldotik, Gasteiztik, Eskoriatzatik, pasatu den gorputz bat egin dugu. Jakinda aurten nahi zutela 7 pertsona, 7 probintziak dira, nik uste dut osa proposa zela gorputza erabiltzea, nolabait, pertsona bakoitzak bai probintzia bat gorpuzten zuen gutxi gora bera. Eta hainbat errealitate jasotzen dira mezu horretan, 7 pertsona hauek desberdinak gara, esperientzia desberdinak ditugu, eta nik uste dut bai gure helburua zela hori errepresentatzea bakoitza bere esperientziekin, bakoitza bere errealitatearekin, eta nabaritzen zen hori mezua idazterakoan. Norbait esatezun, nik adibidez hau hausnarketa hau egingo nuke horrela, edo ni beste moduan, orduan, berez mezua irakurtzerakoan, edo berez gu bertan zutik gaudenean oholtzan, bai nolabait gorpuzten zen guk nahi genuen. Gorputz hori definitzea oso zaila da, bai gutxienez ni nire partetik, bai nahi nun gorpuzkera hori ahalik eta anitzagoa izatea, eta euskaldunaren identitate hori ahalik eta zabalena izatea. Ez dago prototipo bat, ez duke egon behar. Elene Menju Larrinaga Bilbao! Nik adibidez ez duen inoiz ez pentsauko niri esango zidatela hau idaztea. Bada zerbait, bat batean etorri zana eta hori azena harridura, baina gero jakina tope eta egiteko energiarekin eta gogekin bai. Guri eraman ziguten Arabako etxe rural moduko batera, bertan bildu ginen 7ak, eta ideia zen, asteburu batean gu elkarrekin mezua idaztea. Orduan joan ginen Ostrial batean, eta igandera arte genuen hori idazteko. Bai, egon ziren momentu batzuk non blokeatu ginen, ez genekien nola jarraitu, ideiarik gabe geratu ginen, oso nekatuta genunden, eta gero igandean goizean, ez dakit fresko jaiki ginen eta atera zen. Azal berrituta datoz munstro zarrak, baina gorputz bat sortu dugu. Askotarikoa, konprometitua, indartsua. Eta gaur hemen badago, egongo da bihar ere. Nik uste dut, gehienok kapaz garela ikusteko gaur egungo testuingurua pizkat arriskutsua izan aldela. Bereziki ultraeskuindarraren gorakada nabaritzen dela. Mezuaren bitartez bai horren kontra posizionatu ginela eta hori. Euskara Galeraren lema hori ere oso egokia dela, jakinda
gaurko testuingurua horrela dela. Ze bai nire esperientzia kontuan hartuta badakit pertsona askok ze pentsatzen duten ni bezalako pertsonei buruz. Agian fizikoki desberdina garela eta euskaldunak izan nahi garela, ezta? Haiek ez dute onartzen hori, edo haientzat ez da posible ni bezalako pertsona bat euskalduna izatea. Orduan, bai nire partetik, bai nahi nun hori nolabait aldarrikatzea. Gero, beste mezugileen ikuspuntua desberdina da, jakina. Bakoitzak idatzi zuen mezua eta bakoitzak modu batean interpretatzen du. Eta ere uste dut mezuaren abantail bat hori da. Badakigu, guztioko dakigu zeri buruz ari garen eta bakoitzak bere errealitatera aplikatzen duela ere eta nolabait identifikatuta sentitu aldela. Zenbat gara galdetzen genuenok, nortzuk garen ere jakin nahi dugu orain. Nondik garen, zergatik egiten dugun hau guztia, zerk sortzen duen gutasuna. Euskara gara diogu, ez euskara naiz. Komunitateaz ari gara. Besoa zabalik dagoen gorputzaz. Zeinak leihoak dituen begietan. Barakaldon hasi naiz bizitza osoa eta egia da, Barakaldon ez dela ohikoena euskara erabiltzea. Familian adibidez, ama hizkuntza ere gaztelera izan da, naiz eta amak bai beti saiatu da gu euskaraz ikastea, dena ereduan edo saiatzea gu ahalik eta euskarazko telesailak edo musika euskaraz entzutea. Baina bai zaila da batzuetan zure herrian euskaraz hitz egitea. Eta askotan barrera hori ikusezina da, berez inork ez dago norbaitek esaten duena ez hitz egin euskaraz edo hau debekatuta dago baizik eta askotan lotsa da edo inseguritatea edo ere nik kontzientenaz nire euskara ez dela hoberena edo gramatikalki askotan txarto dagoela. Orduan askotan esaten duzu ez dut euskaraz hitz egingo, ze gehiago trabatzen naz edo ez dut gauzak ondo azaltzen eta testuingurua horrela denean ere gehienan gazteleraz hitz egiten dutenean bai hori gelditzen zaitu pizkat. Hala ere bai uste dut hainbat elkarteak daudela euskararen alde egiten dutenak, ekimenak egiten dituztenak, badaude pertsonak ahalik eta gehien zehatzen direla haien bizitza osoa, bai bizitza akademikoa edo pertsonala edo lagunekin eta guztiekin euskaraz hitz egitea eta hori bai nabaritzen da. Ze bai ezagutzen dut gazteak hainbat gazte horren alde daudela eta bai borrokatzen dutela hori lortzeko. Eta hori, ez nuke esango ezkerraldaren egoera guztiz galduta dagoela, baizik eta testuinguru desberdina dela, erronka desberdinak direla, baina badakit mugimendu bat dagoela bertan eta jarraituko du aurrera, denbora luzez. Nik espero dut egoera hobetzea. Agian ez dakit ona den oso optimista izatea, baina oraintxe bertan bereziki agian hori da korrika eta gero ikusten duzuna, ez da? Herrialdea oso indartsu ikusten duzu agian da, efektu hori bat-batean mundu guztia ikusten duzula bertan eta zatzaten duzu bai. Erronka guztiak edo borroka guztiak gaindituko ditugu eta hori. Eta motibatuta zoaz eta hori. Oraintxe bertan, nik bai uste dudala naiz eta erronka asko egon, ere arriskuak egon, edo etxai, edo monstru horiek egon, bai badakit, euskal herritarrok bai lortuko dugula nahi ditugun helburuak edo euskara kasu honetan hizkuntza moduan aurrera ateratzea. Ze ni azken finean, naiz eta ezkerraldean hasita dana eta nire testuingurua agian horrela izan, gaztelera izan dela ama hizkuntza, bai beste lagunak egiten dituzu edo beste testuinguru batzuetan mugitzen zara eta bai ikusten duzu ekimenak daudela, pertsonak daudela honi buruz hitz egiten dutena edo inportatzen zaiena. Eta bereziki gazte asko daudela. Aurrera goaz, bazatoz?
Thank you.